willst aufstehen. Mein Wuppertal, mein Wuppertal. Gara urte Australian, bai, nauen Australian azkenien 2 urte terdi, oin Alemanian. Estaten da dela Europatik hiri berdienetariko bat, da hori, parke berde asko, dana da berdia, isa da euri asko itzen dagoen ez bai, bat, dana berde, Euskal Herria moduan. Eta orden izabien, ibai goitik, orden doia trena, hiri osotik, baina ibai goitik. Eta bai, doia zintzilik hauta, eta oso kuriosua. Kaixo Maider, zer moduz? Kaixo, oso ondo, zuzelan. Ondo gabitz, hemen. Ja, Alemaniari neurrixa hartuta, honezkero? Bueno, poliki, bai, banoia. Ondiz, ez nago oso ondo inda, irixai, baina, bueno, poliki banoia aurrera. Oindala 3 urte onginen zurekin azkenengo aldiz, eta orduko hartan Australian bizi zinen. Aldaketa ondixa, 3 urte honetan. Bai, oindala 3 urte Australian. Bai, nauen Australian azkenien 2 urte terdi, bertan, kriston esperientzia oso positiboa eta asko ikasi dut hortatik. Izen da, betidanik gure izan nauen itxeolako zehose, eta indot, orden alde hortatik sentitzen dut hori ja inda dauela, orden oso pozik, baina, bueno, ja nik argi naukon hasieratik Australia esala nire lekua, azkenean etxetik oso urrun dauelako, orduan, bueno, oin Alemanian. Etapa barrexa aipatu duzu Maider, ze izan be, Alemanian. Zauz, gaur egun, zer dela eta? Arki naukon, Australian ninguenean etxera nagoela gure bueltau, gure nagoela beste esperientzia bat bizi, baina etxetik gertu hau, orduen nire ideia bai izan Europara mugitzia, naukon Holanda edo Alemania buruan, baina bueno, azkenian bidai baten nire mutilaguna zautu nauen, eta bera alemana da, orduen bai zintzen, bueno, Alemaniara nator. Sei hilabete gutxi bera, edo zema zoiaz hor? Bai, hori da, urtarrietik. Bueno, abenduan etorri nintzen lehenengoko aldiz, bueno, gauzak eta kartzeko eta hori, baina, bueno, urtarrietik bizitzen zehazki. Eta zer moduzkoak, lehenengo hilabete honek? Ondo, gogorrak, zehazkenien hori izan da kriston aldaketa Australiatik ona, buelta nintzen Australiatik, egon nintzen hilabete terdi eskoitzan, eskoitzakoa naz, orduan eskoitzan, eta gero ja ona, baina bueno, eskoitzan egon nintzen hilabete terdi hori, jasan pentsetan, Alemaniara netorrela eta dana preparetan, orduen, bai igertzen dut izen dela salto handixa alde batetik bestera, orduen bai izen die hilabete gogorrak, gainean neguan etorri nintzen, eta neguan, hemen eror mordo bat, hotza, jentia ez da urteten, hori, Australiatik konparatuta dana kontrakoa, ez? Baina, bueno, poliki, gero gainera hizkuntza aldetik bebai, ingelesa bai hitz egiten daue, baina alemana da, ez orokorria, azkenen alemanez hitz egiten daue, orden balde hortatik oso gogorra, ezin izen komunikau gentiakin, edo lana topa, gero hizkuntza ikastia bebai, bain jatzaia, orduen, bueno, hor bai eukido zailtasun batzuk, baina, bueno, poliki. Alemaniak onerako zein txarrerako sorpresarik egun dutzu? Onena, gentiak. Nik ez dakite, orokorrian uste daukogula ideia bat Alemaniz, dira oso serixuak, lanian oso zentrauta da zela, ez diela holan oso lagunak, baina orokorrian kaletik soiez, eta daudanetarik, baina, bueno, ez dakit, jatorra pentsau diela, eta laguntzeko prest, eta bai die, euren lanerako bai batzuk die oso itxiak, baina orokorrian, ez dakit, jente normala. Gaur-gaurkoz, zein da zeure egunerokoa hor? Bueno, ointxe bertan, egon nintzen 3 hilabete egonaz alemana ikasten, atara nomen A1, dala lehenengoko nivela, eta nire ideia zen kurtso berri bat itxia, baina, bueno, jente asko ez dauenez, kurtsua iraiera pasau da, orduen ointxe bertan, ez dakot gauza handirik itxeko, jaten azpazioan, etxian, lagunekin gelditzu, astebukaretan mutilakin hemengoko area ezagutu, baina, lanan abiltopetan, lantxo txikitxoren bat, hemen daz mini job izeneko lanak, eta die bastian itxen dozu 10 ordu gutxi gora bera, hilien die, urta entzen dutzu 500 euro inguru, orden ez dozu tasak pagau bier, eta hori, deitzen dien mini job, orden da ikaslien dako alemana
hitz egiten ez da bien jentiendako, eta urteten da, udaran, zehose gehiago itxeko. Eta alemanez, poliki praktika itxeme bai, ja gaizara igual, elkarrizketak eta eukitzeko edo ondiok ez? Bueno, bai, ulertzen dut, hitz egin aldoten baino gehiago, hori, beti pasetan da, hizkuntza bat ikaste zauzenean, baina, poliki bai, egisa da, 3 hilabete egona zela asteleretik ostiralera 4 ordu egunean, izan da bastante intenso, baina, ni heldu nintzen 0, ez nakixen ezer, orduan, poliki bai, geroz eta gehiago ulertzen dut, eta hitz egin, igual mutilakin holan frase txikitxo ere bat esaten dut, o elkarrizketa oso txiki bat, o igual, ez daki supermerkaura fatemanaz, zehoz eskatzeko gainaz, baina hori oso labur. B2 titulu etaratia da zure helburua, ezta? Hori da, azkenen nik magisteritza ikasketak initxun, etxian, orden nire helburu nagusia da hemen irakasle moduan lan itxia, orduan, nik uroko nagoen lan itxia, baina azkenien, hori, B2 eskatzen duztien lan itxeko, orduan nire helburua da hori, B2 ataratzia eta gero lan itxia bertan. Eta B2 titulu etaratiaz gain ikasketak balioztatzia, hor? Hori da, prozesua hasi dut, normalian prozesuak 6 hilabete hartzen dau, benbiosuna da zure titulazio eta, daukuzun ikasketa danak bidali, lehengo alemanera pasau, eurak ulertzeko, eta, izaten da prozesu luze bat, azkenean, hori, onartu imidabi zure ikasketak, zekaztezun, azkenean, nahizta Europan izenez, hemen ikasketak Euskal Herrian 4 urte die, baina hemen 3 urte die, eta ez da unibertsitateko gradu bat, orduan, alde hortatik begiratu bidie gauzak, baina bai, momentuz bastante geldituta dauz, azkenen B2 bierdot lan itxeko, orduan, hor nabile etxoiten. Ondiok ez dugu esan, baina Wuppertal irixan bizizara, ez tekit ondo esan duten, ezautu bez neben iten? Ni etorri baino lehen hauen ezautzen, Wuppertal dau Alemaneko mendebaldean, da North Rhine-Westfalen deitzen da estatuan, eta hiri holan ezagunenak die Düsseldorf, Dortmund eta Kolonia, daz onduan. Düsseldorf dauko 20 minuturako txian, eta Kolonia 40, nahiko gertu dauz, baina hiria ez da oso ezaguna. Eta irixak berak eta inguruak zeukera eskaintzen dituzte? Irixak turismo itxeko ez dauko gauzan dirik, egisa esan. Ezaten da dela Europatik hiri berdienetareko bat, da hori, parke berde asko, dana da berdia, isa da euri asko itzen dagoen ez bai, dana berde, Euskal Herrian moduan. Baina hori, parkiak eta gero ja, kanpora fatia, hiritik kanpo, Düsseldorf, erosketa gure bozuin, Düsseldorfera, Kolonia bai oso politxa da irixa, eta espantano asko bai, piztina naturalak. Wuppertal institutu bat bako zuen nahiko famatua edo ikur nagusietako bat? Bai, Wuppertal institut deitzen da, eta itzen daue lan jasangarritasun eta klima aldaketak ikertzen daue, eta sortzen daue baliabideak enpresa eta gobernuei laguntzeko eurak itzen dauen lanetan ingurumena zaintzeko. Tren zintzilikatu bat, baita, beste ikurretako bat. Bai, ditzen da Schwebeban, eta, indala 125 urte, bete da horten, inzaubien, eta azkenen irixan ezagoen lekurik trena behitik itxeko, orduan, irixak ingurotzen dau ibai bat, eta orduan izabien ibai goitik, orduan doia trena, hiri osotik, baina ibai goitik. Eta bai, doi ezintzilik hauta, eta oso kuriosua. Zuk erabili izan duzu? Bai, erabili izan dut, baina ez nire egunerokotasunien zestau etxetik gertu, ez dut erabiltzen. Jentiak bai erabiltzen dau transporte moduan egunero, autobusa o trena, hori. Baina nik erabiltzen dut familia etorrezan bizitan, orduen hori erabili gaben, ze hori kuriosua da, baina bestela ez dut erabiltzen. Ja, bukatzen goiaz, Maider, 2 urte eta erdi Australian, oine 6 hilabete Alemanian, Euskal Herrixekin zer harreman mantentzen duzu? Azkenien familia eta lagunak bertan daz, orduan Australian ninguenian urtian behin faten nintzen, baina bai saiatzen az hilean behin o biletetik behin faten bizitan, azkenien gertu daz, egaz 2 ordutara egazkinean. Dana ala, Alemanian ikusten duzu zure burua, etorkizun epe laburria mentzet? Bai ikusten dut. Azkenien hasieran komentauten moduan, Australako esperientzian ibanek izen bukatu inbizala, ezala luzerako, baina bai hemen ikusten dut nire burua, ez betirako, ze azkenien ez dakite bizitzak zekarriko doztan,
baina bai ikusten dut, urte batzuk behintzet, bai lanin eta esperientzia hartu bai. Oso ondo, Maider, plazer bat, beste behin. Mila esker. Bai, urrengora arte. Sorte hon. Agur. Gero arte. Bai, agur. Agur.